Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, ekuazio ez linealen sistemak ebatsiko ditugu. Ekuazio linealen sistemak, ekuazio ez linealen sistemak bezala, sistema osatzen duten ekuazioak linealak dira, baina kasu honetan, ekuazio sistema ez linealak direnez, ekuazio sistema hau konposatzen duten ekuazioak ez dute zertan linealak izan behar. Orduan, ekuazio linealen sistemak ez bezala, soluzio bat baino gehiago izan ahal dituzte. Ikusiko dugu grafikoki ulertzeko errazagoa dela. Imaginatu, gure grafiko izanik, eta bi ekuazio ditugula. Bat lineala eta beste bat ez lineala dela. Demagun, gure ekuazio lineala dela, kasu honetan, A isa gehi bi berdin C, eta demagun beste ekuazio bat dugula ez lineala dela. Kasu honetan, parabola bat dugula. Eta hau, A isa berbi A isa gehi B prima isa gehi C berdin 0. Demagun bi ekuazio horiek ditugu. Ekuazio sistema ez lineal hau ebazteko, bi soluzio izango ditugu. Hau eta hau. Ondorioz, isarako balio bat eta irako beste balio bat gehiago izango ditugu. Kasu honetan, bi emaitza izango ditugu. Horretarako, sistema hauek ebazteko, ekuazio linealak ebazteko erabiltzen diren metodoak erabiltzen dira. Ohikoena, ordezkapen metodoa erabiltzea izaten da, normalean ez dutelako itxura, laburketa metodoa edo berdinketa metodoa egiteko. Ondorioz, hemen dugun ariketa ebatsiko dugu ordezkapen metodoa erabiliz. Honi, lehenengo ekuazioa deituko diogu eta beste honi bigarren ekuazioa. Orduan, aukeratuko dugu bietatik ekuazio bat, kasu honetan bigarren ekuazioa aukeratuko dugu, eta ez ezagun bat bakanduko dugu, isa, nire kasuan. Hemen daukagu bigarren ekuazioa eta isa bakanduko dugu. Isa berdin, I dago biderkatzen, beraz, zatitzen pasatzen da bestaldera, zati I. Hemen daukagu gure bigarren ekuaziotik isa bakanduta. Ordain, ordezkapen metodoa erabiltzen ari gaudenez, lehenengo ekuazioan sartuko dugu. Isa ken I berdin 15. Orduan, isagaitik zati I bakanduko dugu. Hemen daukagu zati I ken I berdin 15. Kasu honetan, izendatzaile berdina jarri behar dugu eta biderkatuko dugu goiko terminoetari. Orduan, hemen I berdin geratuko da, ja daukagulako I, hemen jarriko dugu I, eta hemen I bat jarri dugunez, goian biderik egin behar dugu, ondorioz I berbi, eta termino honetan berdina gertatuko da. I jarriko dugu, eta ondorioz termino hau biderik egingo dugu. Izendatzaile guztiak komunak direnez, kendu alditugu, eta zerekin geratuko gara bigarren mailako ekuazio batekin. Termino guztiak alde batera pasatzen baditugu, horrela geratuko zaigu. I berbi gehi 15 I ken 100 berdin 0. Ondorioz, bigarren mailako ekuazio hau ebatsiko dugu. I berdin minus B plus minus R. B berbi ken lau bidera bider C. Zati bi A. Termino bakoitza sartzen dugu gure ekuazioan, hau da, minus 15 plus minus. Hemen, 15 berbi izango da 225 ken lau bider bat bider, kasu honetan minus 100, gogoratu. Minus 1. Oso garrantzitsua da, gero sinua aldatuko duelako eta emaitza lortuko dugulako. Eta A bat denez, hemen,
bia izango dugu. Hau jarraitzen badugu ebazten, geratuko zaigu. -15 plus minus, kasu honetan, lau minus lau bider minus eun, izango da laureun, eta bien arteko geiketa, 625 zati bi. Eta honen emaitza izango da 15 plus minus 25 zati bi. Eta plus minus daukagunez egingo dugu lehenik gehituz eta bigarrenik kenduz. Ondorioz, iren bi emaitza lortuko ditugu. I bat izango dela -15 gehi 25 10, zati bi 5. Eta i bi izango litzateke -15 minus 25 minus 40 zati bi minus 20. Iren bi emaitzak lortu ditugu. Ondorioz zer da egingo duguna? Iren emaitza bakoitza gure isa bigarren ekuazioan sartuko dugu, kasu honetan, termino honetan errazagoa delako. Ondorioz, egingo dugu bigarren ekuazioa hartu, eta isa berdin eun zati i. Kasu honetan, 5 izango dela. Eta ondorioz ateratzen dugu isa bat 20 dela. Eta ondorioz, isa bi izango litzateke eun zati minus 20, izango litzateke minus 5. Behin ebatxita, ikusiko dugu ikusteko errazago zeintzuk diren emaitzak, kuadro batean antolatuko ditugu. Hemendik adibidez. Jarriko dugu emaitzak. Vale. Orduan, bi balio ditugu. I bat denean, kasu honetan, i bat 5 denean, gure emaitza, isa bat, 20 izango da. Eta gure emaitza i bi minus 20 denean, gure isa bi minus 5 izango da. Ondorioz, lortzen duguna izanik bi soluzio ezberdin. Ekuazio linealekin konparatuz, ekuazio linealak bakarrik soluzio bakarra dute. Eta ekuazio ez linealetan soluzio bat baino gehiago aurkitu alditugu. 2, 4 direnak. Hori ekuazioen menpe egongo da bere mailen arabera. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.